Bermeoko farmazi zerbitzua gabaz bermatzeko sinadura bilketa aurrera eraman duen herritarren taldea martxoaren 9an hasi zen sinadura bilketarekin eta orain kanpaina honen balorazioa aurkeztu du prentsaurrekoan. 6.069 sinadura lortu dugu. Beraz, 6.069 herritarrek bat egin dute aldarrikapenarekin eta horrek argi eta garbi adierazten du bermeotarrentzat zerbitzu hau beharrezkoa dela. Oinarrizko eta ezinbesteko zerbitzua dela eta horren kontrako erabakia bermeotarren osasunerako kontrakoa izango dela. Bermeoko farmaziek gauetan gaueko 12etatik goizeko 8etara zerbitzurik ematen ez badute, bermeotarrak Gernikara joan beharko dira, bertan egongo delako 24 orduko zerbitzuko guardiako farmazia bakarra. Azaldu duten moduan, erabaki hori oso kaltegarria da bermeotarrentzat, ezinbesteko osasun zerbitzu bat kentzen dietelako. Gainera, kontuan izan behar da, zerbitzu hori behar duten pertsona asko nagusiak direla, bakarrik bizi direla, gaixorik daudela, kotxerik ez dutela eta horrelako beste egoera asko. Horrela, gaueko farmazi zerbitzua bermatuta izatea behar dutela adierazi du herritar talde honek. Gainera, kontuan hartu behar da ez bada gaueko zerbitzua eskaintzen ez dela medikamentuen eskuragarritasuna legeek ezartzen dutenaren arabera betetzen. Horregaitik, behin sinadura bilketa bukatuta, hurrengo pausua emango dugu gaur bertan. Sinadura guztiek hauek Bermeoko udalera eramango ditugu. Prentsaurreko bukatutakoan berazen erregistratuko doguz. Eta Bermeoko udalari eskatuko diogu gure eskaera eta sinadurak, honedanak, 6.069 eskatuko diogu gure eskaera eta sinadurak bai Eusko Jaurlaritzaren osasun sailean, bai Bizkaiko farmazeutikoen elkargo ofizialera aurkezten ditzala. Era berean, guzti honen jakinarazpena Bermeoko eta Mundakako botika guztietara bidali dezala eskatzen dugu. Espero dugu Bermeoko udalak kudeaketa horiek ahal eta arinen egitea. Izan ere, konpromiso hori hartu zuen EH Bilduk aurkeztutako mozio oso bilkuran aho batez onartu ondoren.